Nik hasiera, ekitaldi honen hasiera gogoratuz, beste okurrentzio bat, okurrentzia bururatu zait. Bertsolari bi hauei, bi lagun hauei, laburpen bat, oza, ekitaldia iztea, laburpen bat eginez, ez da erreza, askotan moderatzailei tokatzen zaigu laburpen hori egitea, ba, bi hauek askoz hobeto egingo dute. Zorionak hizlari guztioi, oso hitzaldi polita, erdiak ez dira enteratuta, beste erdiak arrausika. Barzena eta Mariani entzunez, ondoriez ondorioztatu dut ala, EH-un ikasteak ondino etorkizuna daukala. Bilduk proiektu ederrak dauzka, herri hau bertebratzeko, baina peaje latza daukate zarautzera joateko. Komunikabide denak kontra, aipatu dugu nahikoa, aukera edo oztopoa den, niretzako oztopoa. Ta abiadura undiko trenan, alde aurrekori ara, hobeto trena ingo bale bezean itik lemoara. Paris Madrid konexinoanak, ni pila bat nau harritzen, ara doa baina ez da ez Madrid, ez da Parisera heltzen. Ta Mendizabali lengoagatik, nire parkamenak ara, gaurkoan behintzat konkretuena, ta laburren izan zara. Gustatu zait bai Luisen papela, laurte batea berotzen, ta esaldi bakoitzan amaieran norbaiti adarra jotzen. Ta alternatiba ez gonbidatzeko, haze nolako beldurra, Oskar Matutek emango zien emengo bostei egurra. Pozgarria bildu berba egin, ta sortzea oihartzuna, alternatiba ez da etorri baina hori zela behar duguna. Itzaldiaren garapena gaur, izan da ikaragarria, ia hurrengo urtean lortzen dugun itzaldi jasangarria. Pozgarria da berriro dinot, batzea gaurko antzera, baina ezaztu euskaldunak gara, eta goazen afaltzera.